Gaur ikama kaleak hartuko ditu, beste hezkuntza sistema bat aldarrikatzeko, gure neurira egongo dena, pues gobernatarienak ez digulako balio. Eta bueno, naiz eta ikamaren helburua Euskal Eskolarritara eta burujabea den, aurten hartu ditugu la baldarri. Lehenengoa bada, bueno, ba hezkuntza feminista izatea. Hau da, sexu eta genero rolekin apurtzea behingoz, eta benetan hezkuntza feminista integrala izatea. Horren artean egon daiteke ba espazioen birformulazioa. Baita ere hezkuntza inklusibo bat aldarrikatzen dugu, zeinetan ez diren egongo berizketarik bai arrazarekiko, sexuarekiko, erlijioarekiko, klase sozialekiko eta beste ezaugarri batzuekiko. Hezkuntza publiko eta laikoa aldarrikatzen dugu eta doakoa eta eskuragarria izatea, familia askok ezin baitituzte ikasketak ordaindu. Baita ere hezkuntza euskaldun bat aldarrikatzen dugu, zeinetan hizkuntza eta herri nortasuna ardatz izango dugu. Den, eta Euskal Herria osoan euskaraz ikasteko eskubidea egongo den. Hau da, zonifikazio legearekin amaitu. Noski minimo bat eskatzen dugu eta irakasleen maila duina izatea, euskara mailon bat izatea eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu ikasleak euskalduntzea edo ilusio bat zabaltzea, gero haientzat ez izateko bakarrik ikasgai bat gehiago bezala euskara baizik eta kalera ateratzea, euskaraz mintzatzea eta ba, euskararen egoeraz jabetzea, honekiko kontzientzia izatea eta bar. Azken aldarria bada hezkuntza ekologista, hau da, benetan kontsumoaren sistema honekin apurtzea eta pues, bizi eredu bizigarrietan ikasleok ezitzea, bueno, ba, elikadura buru jabetzarekin eta beste olako gauzaekin. Eta ba bueno, hezkuntza ikasleen neurrira egoteko, ba esan behar dugu kolegak ez digula balio eta gaur egungo sistemak bueno, ez da ere, LOMCE, LOLOE ez digute balio. Eta noski ere, ba beti bezala aldatu behar da hezkuntza sistemaren pedagogia. Hau da, hezkuntza sistemaren pedagogiak hartzen gaitu ikasle guztiak berdin bezala, ba ez hartu behar gaitu ikasle bakoitzari berritugun beharren arabera. Eta ba, horregatik gaur mobilizatu gara eta bueno, dei egiten dugu ba horrengoetan ere mobilizatzera. Arrazoia gurea delako lortuko dugu.